Ongi etorri denari Xaloa Telebistako soinu eta doinu saiora. Gaurko hontan Barañaina etorri ga Oinutsik taldeko kidekin kontu batzuk egiteko. Ia zer daukaen kontatzeko. Goazen! Gaurko soinu eta doinu saioan Barañaina etorri ga Oinutsik taldeko kidekin elkartzeko. Duo bezala hasi zuen proiektue, baina azken aldin banda formatora pasatzeko apustu egin duen. Aspaldi esan zidaten ekaitza aurretik bare badakit ez da atzoko gauza amaitzean diote eguzkipean busti badakit uraren distira da jakin nahi dut ikusi duzun inoiz jakin nahi dut ikusi duzun inoiz eguzkitan euria Zota aurrekoetan ekiotz ta eurilatz badakit horrela egon naiz beti bizitza betikotu azkarez bada mantxo badakit ezin da gelditu jakin nahi dut ikusi duzun inoiz jakin nahi dut ikusi duzun inoiz eguzkitan euria jakin nahi dut ikusi duzun inoiz jakin nahi dut ikusi duzun inoiz eguzkitan euria eguzkitan euria eguzkitan euria Noiz eta nola sortu zen Oinutsik taldea? Oinutsik taldea sortu zen hasiera batean modu akustikoan, Mikel eta biok, 2017an. Eta, ja duela 2 urte, edo, egin genuen beste formato bat, orain biak mantentzen ditugu, akustikoa eta banda. Eta, banda osatu genuen Edurne eta Aitorrekin. Eta zein izan zen helburue hasiera baten Oinutsik sortu zinuenen? Helburua berez jotzen ez zuten taldeen jotzen ez zuen taldeen abesti ez ospetsuenak jotzea, ez? Eta abesti horiek agian ahaztutak zeudenez, guk berriro jotzea edo... Bizi ematea, ez? Azkenean hor hilda zeuden abesti hori.
Eta helburu izan zen hori, ezta? Helburu bat gehiago igualengo zen, baina ez, abesti hori bizitza ematea. Bai, berez izan zen ere, Jonek gustoko zituen abestia jotzea ere, baina, bai. Eta gero, banda formatoa zergatik ematea erabaki zinuen? Bueno, aukera gehiago ematen dituelako, ez? Ematen du aukera jotzeko ordu txikitan, ematen du aukera ere bersioak beste modu batez egiteko, eta, bueno, hola, abanikoa zabaltzen da, ez? Osongi, eta ensaiatzen duzu hemen Barañaingo naben, ezta? Eta taldea osatzen duzue, zuek lauok, ez dago inor gehiago, ezta? Zuek lauok, eta adintartea gutxi gara bera, normalen hori galdetzen dudalako? Bai, pues hasieran, banda formatuarekin hasi ginenean, de hecho, gure lehenengo ensaioa edo ezakin nirea izan zen leku baten egiten zituen igual 40 gradu. Gero onofen ibili ginen, eta gero ja nabeko proiektuan sartu ginen, hemen badira talde desberdinak, eta guztien artean dago hartuta nabe hau. Eta, zer zen galdera? Eta ze adintarte duzuen gutxi gara bera? Pues, nire talde honetako bebea. Baina, erran dezakegu dela igual 40 urteko krisia pasatzeko modu hon bat. Ez? Hori igual izan daiteke erantzuna. Oso erantzun ona. Eta talde bezala baduzue filosofi konkretu bat, ensaiota etortzeko garaien, kontzertuta joateko garaien? Ez, azkenean deitzen diguten lekuetara joaten gara, bi formatoetan, eta hori, Dunek ere esan duen moduan edo Jonek esan duen moduan, banda egitearena da hori ere, ez? Guk azkenean talde ezberdinetatik gatoz, beti egon gara taldeetan, eta, hori ere ez dakit aurrera eramateko edo formatu horretan gustora gaude, eta hori, beste lekuetan jotzeko aukera izateko. Eta ze taldetan ibi izate oinu txiken aritu aurretik? Ni Mikelekin, Arkadan, egon ginen, ez dakit, hasi ginen 18 urterekin edo, eta ez dakit noiz utzi genuen ere, edo utzi dugun ere. Baina hori 15-16 urte. Gero flama musika historia asko du, ez? Talde askotan egon da Nekezen, Sol de Invierno, nola da bestea, azkeneko hori Pitorekin. Los Chicos del Barrio. Nahi baduzu zuek, esan gutxi gara bera zuen, Jon ere, betidanik egon da musikarekin relazionatua edo. Afun egon da ere trajektoria osoan, ez? Afurekin, zenbat urte? 16. Elektrotxarangan ere, nirekin ere koinziditu genuen, elkarrekin. Ze elektrotxarangatan? Iruñeko elektrotxaranga, Iruindarrok. Iruindarroken. Bai. Bai, gu hasi genuen movida horrekin. Eta Edurne ez dakit, orain ilargi berrian. Eta gero berbenaren batetan, eta ez dakit ze gehiago... Perturban. La Perturban. Eta zuek ere, bere garaian, batuka da eta... Vale. Aspaldi esan zidaten, ekaitza aurretik paren badakit, ez da atzoko gauza. Amaitzean diote, eguzkipean busti badakit, uraren diztirada.
Eta zuen repertorioa da, esan duzue denak bertsioak diela, ezta? Bai. Zuen abestirik ez daukezue? Momentuz ez, baina bueno, ideia igual abestiren bat ateratzea, ez, edo... Bozetoren bat dago hortik. Bai, hasi gara ja zerbaitekin, baina bueno, momentuz bertsioak. Eta bertsioak aukeratzeko garaian, Jonek aintzen duena iken duzue, edo denan artean aukeratzik izue? Proposamenak ekartzen ditugu ensaiotara, baina Jonek erabakitzen du zer jo eta... Hori ez da egia. Izango da nire proposamenak onenak direla, agian. Ez, bueno, ba, a ver, kontua da niretzako, bueno, pues, nolabait belaunaldi berriek ezagutzeko kanta zarrak jotzen ez direnak, badaude batzuk oraindik jotzen ditugunak, Ruperren bat edo Anje Edualderen baten bat, baina besteak dira, ba, bueno, pues, 80 edo 80 markadako taldenak, ez? Eta bueno, pues hori zen asmoa, belaunaldi berri horiek ezagutzea, eta ez belaunaldi berriek, ze gure garaikide batzuk ere ez dituzte ezagutzen. Eta bueno, egia da, hasierakotik ba, nireak direla proposamen gehienak, baina gero beste batzuenak ere aurrera eramaten ditugu. Eta zuen taldeen bereizgarri edo ezaugarri bat badauke oinu txikek, beste taldek ez daukean zerbait edo ezaugarri bat ez da konposizio atletik, ez? Igual bajo, gitarra trompeta izan diteke bereizgarri bat, zuen ustez zein izango litzake? Bai, eta listo. Diot, gauza berririk ez dugu egiten, hori egia da. Talde pila daude gu bezalako formatuekin, agian ez bakarrik haize instrumentos batekin bakarrik, baina bai gure puntu fuerteena da bai trompetarena, bai sortzen dugun rolloa zuzenetan, hori ezin duzu galdu, inoiz. Eta... Bueno, ez dugu ezer gehiago esango eta jendeak etortzea eta beraiek deskubritzea, ez? Zuen jarrera ordun, ez? Bereizgarri nagusie. Eta azkenen bide guzti hontan, esan duzu ja urte mordoxka damakizuela, bandak 2 urte dauzke. Ze zailtasun topatu dituzue biden, ez da egiten saiatzeko lokalak lortzeko garaien, edo bueno, biltzeko garaien, ze zailtasun esango zinuke topatu duzuela? Nik errango nuke zaiena direla gure agendak, ez? Lanak eta talde ezberdinak, eta hori izaten da igual zaiena kuadratzeko. Eta, bueno, bai, hori ikusten dut oztoporik handiena. Azkenen gertatzen nahi egiten gauze bat da, joaten naizela herritara, eta ensaio lokalarako ez dago arazorik, eta joaten naiz hirira, eta hiritan bai da arazo bat, ez? Ordaindu behar da, kuotak garestik die, eta, bueno, pixkoat hori da, suertatzen nahi zeiten, azaltzen nahi dena elkarrizketa, ez dakizuen kasun. Bai, gure kasuan gauza bera gertatzen da, eta, bueno, pues hemen, ez dakit beste lekuak nola egongo diren, baina, bueno, pues hemen ordaintzen duguna, ba, bueno, momentuz nahiko harin eramaten dugu, ez, ba, zera. Pues, kontzertuetan kobratzen dugun apur horrekin goaz ordaintzen alokairua. Eta alde horretatik, ba, bueno, ongi moldatzen gara ez delako sobera garestia, ba, gaudelako hainbat jende hemen, daudelako pues, proiektu konpartitu bat, ez? Horrek laguntzen du. Osongi, eta kanpora eraman zaitue, oinu txikek, ez dakit Naparrotik kanpo, Euskal Herritik kanpo? Nafarrotik kanpo egon ginen Amilena izeneko tabernan, Atxondon, Bizkaian, bai. Hortaz gain, bere garaian Mikel eta biok egon ginen Algortan, Tosu bizirik izeneko proiektu batean, han zeuden parkin baten aurkako resistentzian, eta han egon ginen jotzen. Eta Otxandion ere, Otxandioko txokoan,
bai, Nafarrotik atera gara, bai. Zuian ere bai, korrikaren kontura, bai, Gasteizen ere korrikaren dendaren aurkezpenean, bai, atera gara Nafarrotik, bai. Bai, orain gogoratzen hasita, beste baino gehiago. Miratu itxasoa, nire begian aurka lertzen, malkoek alderantzi, egiten dute bidea, atzera iturburuan, hartu nire tristura, orain zurearen bada, hartu nire tristura, orain zurearen bada, horiarik hauskorrenaren egian batzen zaizki, bezauriak eta orbanak azal bakarrean, hartu nire tristura, orain zurearen bada, hartu nire tristura, orain zurearen bada. Iratu itxasoa, nire begian aurka lertzen, malkoek alderantzi, egiten dute bidea, atzera iturburuan, hartu nire tristura, orain zurearen bada, hartu nire tristura, orain zurearen bada, memoriarik hauskorrenaren egian batzen zaizki, nire zauriak eta orbanak azal bakarrean, hartu nire tristura, orain zurearen bada, hartu nire tristura, orain zurearen bada, Eta hemendik aurrera epe motz edo luzera behide badukuzue erronkarik? Kontzerturik edo zerbait? Bai, bueno, Baraingo jaietan joko dugu lehenengo egunean, asteazkena dela 20 ez dakit zenbat, 26. Ekainako 26, bai. Eta momentuz proiekturen bat bai badago, baina horrela konfirmatuta bakarrik hori, uste dut ez. Eta bi bozeto horiek, ezta? Bi bozeto horiek bai lantzea izango da. Eta gogoekin gaudela zuzenean jotzeko, askorekin. Eta zer motibatzen zaituzte, esaten genuena ez? Elkartzeko igual zailtasunak daude, lana, norbere bizitza ez? Eta motivazioa zein da, etortzeko ensaio lokalea, abestizarrak hartu eta atera, jotzeko? Bueno, bai, eta musika edo musikoterapia edo horrela ere, nik, horretan nabil ni ere, ez dakit, oso ongi datorkigu guztioi hemen elkartzea eta gustoko dugun gauza bat egitea, ez, jotzearena. Eta ere, kontzertuak ematea, ez dakit, jende berria ezagutzea, talde berriak, eta sortzen den rollo hori, disfrutatzea ere. Ametsik bete duzue, musika mundun urte mordexka damakizue eta zuen proiektu propio eduki dituzue, baina, oinutxikekin ametsik bete duzue, esango zen jukea, ez dakit, adibidez, Otxandiora joatea, ezin lekutara joatea, Zuiara joatea,
elkartze hutxe, esango zinuke baietz? Nik nire amets bat, bai bete dudala orain dela gutxi, gainera, hauei esker, eta da, bueno, Creedenceko abesti bat euskaratzea eta moldatzea, eta bai, esango nuke baietz, bete dudala, ez dakit, amets hori ez. Eta bideoaren kontatu behar duzu. Bueno, eta hori, bi bideoklip egin ditugula abesti horrekin, hemen dago esteka, hori ez da, bueno, besteraz bilatu YouTubeen, baina bai, hori da. Hombre, eta ez dakit, etzako ere, bueno, betetze har dagoen bat dela, pues, gure herriko jaietan, txosnetan, gainera lehenengo eguna dela pues, bertakoentzako egun handiena, eta han pues, egoten da kriston giroa txosnetan, eta bueno, pues, irrikitan egun hori iristeko, hori da... Etxeko kontzertu handi bat, ez da? Bai, hori da, betetze har dugun amets bat. Oso songi, eta zerraik esan nahi bali maguzu, hola bukatzeko, hemen galdera gehienak ja inditu. Así que bali maguzu mezu bat hola esan nahi duzuna, esan gabez gelditzeko behintzat. Ba, bueno, hau ezakit, nik uste dut konpartitua dela, baina bestela moztu eta listo. Ez, niretzako, ezakit, zerbait batzen gaituena ere da, berdin diola zer eskaintzen diguten nonbaiten jotzerako orduan, ez? Ez dugu esango ezetz ez dagolako dirurik, edo ez dugu esango ezetz bestakit, ez? Osea, gustatzen zaigu jotzea, gustatzen zaigu justuak iruditzen zaizkigun kausen alde gure alea jartzea, eta orduan, pues, hori iruditzen zait, gu bezalako talde pila bat gaudela, eta horri esker, pues, bizi dela ere herri mugimendua, eta hoxe. Kanpoan gauza asko ari da gertatzen. Etxaia beti bezala herria zapaltzen. Guk kalean jarraitzen dugu. 10 urte grabatzen daramatzagu. 10 urte kalean denetarik ikusi dugu. 10 urte kalean errepresioa ezagutu dugu. 10 urte kalean herria bihotzean daukagu. 10 urte kalean.
Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.